eta hauen barne azken urtea, urte osoa, epaiketa hasiko zela jakin genuenetik haren luzeagoa. Luze, bertan izandako sentipen eta bizipenak asko eta mota askotakoak izan direlako. Askotan, sentipen eta pentsamendu ezkorrak gaientzen saiatu bapezigu ere, bizitza alik eta era normalinean egiten saiatu behar. Baina hau, espertza ekitaldi bat denez, ordoa gure espertzaren arrazoia. Urte hauetan, eta batez ere epaiketa hasi zenetik, zuen elkartasun eta babes ekimenen bitartez, jasan behar izan dugun egoera desberdinen aurre egiten lagundu diguzue. Transmititu diguzuen itxaropen eta indarra beharrezkoak izan dira eta euskarri izan dira orain gauden lekuan egon ahal izateko. Zuek egindako lanak badu bere balio erantsia. Ez bakarrik epaiketa eta bere ingurukoak baikorki eta duintasunez gainditza lagundu diguzuelako. Baizik eta udalbiltzaren lana eta balioa eta eskubideen defentsa kalean bizirik mantendu dezutelako. Gurekiko babesaren bitartez, herri honi zorzaizkion eskubideen defentsaren aldeko lana egitea lortu dezute. Beraz, mila esker gu hemen egotearen arrazoietako bat zuek eta zuen lana delako. Eta epaia izan dena izango ez balitz ere, gu gandik gertu egoteko prest zaudetelako.